Gu alderdi bezala, printzipioz ados gaude halako komisio edo batzordea sortzea Juan Carlos lehenbizikoari ikertzeko. Ze irudituko zaigu orain baik proposatu izan du eta hortxe gaude beste taldeekin lanean, hauek konbentzitu nahian, zeren batzutan ausartak diren ideiak ez dira ongi ikusten edo beldur dira eta hainbat aritzaki jartzen dituzte aurrera ereman izateko. Lehenik eta behin jarri izan zuten aritzakia izan zen hemen kompetentziarik ez ditugula, hori ez da egia, reglamenduaren arabera hemen edozein gauza iker dezakegu eta gainera balioan jarri behar ditugu Nafarroako erakundeak. Gainera, guk uste dugu erakunde guztiek, baina baita Nafarroako parlamentuak ere baduela estatu mailan dauden gainontzeko erakundeak berdintasunez begiratzeko beharra eta gainera hori da egunero defendatzen ari garena gure autogobernua defendatzen dugunean. Baina bestalde, gero jartzen zen bigarren aitzakia zen, kongresuan zegoela elegite bat aurkeztua maiaren aurrean proposamen hura egin izan zutenean atzera bota izan zutelako PSOE, PP eta Ciudadanosek. Guk esaten genuen, ez zirela batera ezinak, hemen has genitzazkela tramiteak gero kongresuan ebazten zuten bitartean, gainera bagenekien gero frogatu izan den moduan kongresuan ezetz esango zutela. Eta gainera oso garrantzitsua da hemen Nafarroan batzorde hau aurrera ateratzeko aukera izatea, balioan jartzeko ere laukotearen indarra eta PSN-ren botoa beharrezkoa ez denean, hau da, erregimenaren botoa beharrezkoa ez denean, zenbateraino aldaketak sakonagok izan daitezke. Orain ikusi beharko dugu, behin aitzaki guztiak bertan bera geratuta, ea posible den, eta berez, oraintxe bertan, hau amaitu bezain laster, pasako diet proposamen zehatza gainontzeko alderdiei, eta behintzat eztabaidatuko dela jakin badakigu baten laguntza izango dugu, jada. Halako proposamena Madrilen ere aurkeztu zen. Madrilen etzen atrera, zeren PP aldetik, baita ere PSOE aldetik eta baita ere Ciudadanos aldetik, ez dut eman aukerarik halako batzorde bat sortzeko Madrilen. Beraz, gu izaten aldugu hemen Nafarroan aukera halako batzorde bat sortzeko ikertzeko erregearen, ohiko erregearen ekintzak, bere garaian eginak eta ustez irregularrak edo delituak direnak, eta guk uste dugu hemen Nafarroan bertan egiten aldela ikertzeko lanoi eta informazioi jasotzea egia ezagutzeko eta zer gertatu den urteoketan erregearekin eta erregearen ekintzekin. Eta jendea ere, jendeari edo herritarrei ere zabaltzea. Nafarrotik, Nafarroko herritarrei eta estatu mailan ere estatu mailako herritarrei. Ardura ikaragarria daukagu zeren esan bezala gure erakundeak defendatu behar ditugu eta gure autogobernua baino are gehiago hemen egin daitekenean, hemen eta orain beste tokitan egin ezin daitekena eta lurralde bakarra baldin bagara nun PSOE-ren botoa beharrez dugun, balioan jarri behar dugu eta egin beharrekoak egin. Ez kongresuan, ez beste erkidego eta komunitateetan ezin duten ez egin, hemen egiteko derrigortuak gaude, azken finean ez baita bakarrik nafartar hiritarron interesi begira, baizik eta baita estatu mailan gainontzeko hiritarrekiko. Ezin dugu egun impunitatez jokatu eta bestaldera begiratu edozein boterek eta berdindu nor den erregea bera bada ere, ezin dugu bestaldera begiratu ustelkeria dagonean eta karguaz baliatuz euren helburu pertsonal eta ekonomikoei edo ekonomikoetan bakarrik begiratu izan dutenean. Orduan, badugu egia jakiteko eskubidea eta hemen iker daiteke. Baina badago ardura bat gehiago oraindik ere kontutan hartu izan ez dena eta beste inun kontutan hartu izan ez dena. Ez da bakarrik ustelkeria eta ikertzea eta egia jakiteko eskubidea defendatzea.
baizik eta badirudi konstituzio honekin erregea blindatuta dagoela, erregetza, koroa blindatuta dagoela, ezin dela ez da erreferendum bat egin, ez bakarrik Kataluniako lurraldetasunari begira, baizik eta ez da errepublika edo monarkiaren arteko erreferenduma hala diolako konstituzioa. Eta konstituzio horrek ere esaten du bere artikuluan erregea inbiolablea dela eta ez duela legearen aurrean erantzunkizunik. Hori ezin da onartu demokrazia batean guztiok erantzunkizunak eta berdinak izan behar gara legearen aurrean, baina are gehiago, eskubide hori eskaintzen zaio gorteen aurrean konstituzioa zin egiten duenean. Eta gertatzen da aurreko erregearekin, ez zuela inoiz konstituzioa zin egin, berak egin izan zen mugimendu nazionala eta Frankoren printzipioak zin egin. Eta normalean, zuzenbidean ezin dira gauzak bitan zin egin, eta orduan bide hau eraman genezaken auzitegi konstituzionaleraino galdetzeko ea konstituzioa juratu edo zin egin ez duen errege batek balio daiteken konstituzioak esartzen duen privilegioetaz. Egia da, deno dakigu, legez erregearen erakundea uki ezina dela, ez? Baina, ze ondorioak? Ondorioak, guk edo herritarrak badutela eskubidea egia jakiteko, eta batez ere erakundeari buruz solasteko edo bederen kuestionatzeko, eta batez ere balore republikanoak herritarren artean zabaltzeko. Ziur aski eta jakin badakigu oztopo ikaragarriak izango ditugula. Juridikoak, lehendabizikoa, ziur aski parlamentuko letraduen eskuz, batez ere letradu nagusiaren eskuz. Orain berri izendatu izan duen letradua Nafarroako parlamentuko presidentea. Eta aldatzen ez de bitartean, ziur aski egingo ditu informe juridikoak esanez ez dela posible. Baina badugu elegitea aurkezteko aukera eta zergaitik ez konstituzionaleraino eramateko aukera. Nik uste dut egin behar dela posible dugun guztia eta oztopo guztien gainetik zerbait burutu behar denean eta demokratikoa eta batez ere beharrezkoa denean egin behar dela. Eta, askok esan izan dute hau okurrentzia bat dela, nik galdetuko nioke Kataluniako egia ere bertan egiten ari dena okurrentzia bat denala ez. Nik uste dut egungo 78ko erregimena ez dela ia sustengatzen, erroa berdina dela, bai Katalunian gertatzen dela, bai pentsionistekin gertatzen dena, bai monarkia eta republikarekin gertatzen dena, azken finean bada konstituzio honekin demokrazia ez dela bermatzen, eta guztiok egin behar dugu, toki batetik eta bestetik tira eta erregimen hau behintzat irauli eta gauzak aldatu guztion hobeberako. Astelenean urriak bat ospatu genuen helduen eguna eta honekin batera pentsionisten aldarrikapena, pentsio duinen batzuen alde. Lehenik eta behin esan beharra dago, gure helduek eramaten ari duten borroka, gure begirune osoa merezi dutela, bere bizitza osoan borrokatu izan dutela gure eskubideengatik eta orain ere jarraitu egiten dute ez bakarrik euren pentsio duinengatik borrokatzen, baizik eta etorkizuneko pentsioengatik, hau da gure eskubideengatik. Beraz, lehenik eta behin eskerrik asko, eta lan ministrarekin elkartu zirenean, honek esan zien gezurra esatea izango litzatekela, esatea posible dela 1.080 euroko pentsio bat jasotzea. Ez dela posible, eta beraz, badirudi egun hauetan, garai hauetan, egia esatea, zilegia dela eta berdin dioen zer dagoen atzetin, baino ezin ditugu aitzakirik onartu behar. Zeren, ezin dela edo posible ez dela esaten duenean, ere gezurra esaten ari da. Zeren borondate
borondate politikoa dago horren atzean, lehentasun politikoak, eta honen aurrean, esan behar dena da, manten daitezkela pentsioak bestelako politika ekonomikoak egin, ez hau da bestelako fiskalitate batekin, eta zainbeste diru eskainiz bankuei ez bakarrik erreskateengatik, egin izan ditugun erreskate guztien ondorioz 60.000 milioi euro galdu izan ditugulako, baizik eta baita egun, baita Nafarroako aurrekontuetan ere, nola estatu mailan diru publiko ikaragarria ematen da pentsio pribatuei, hau da, dedukzioak eskainiz, bankuentzat, azken finean modu zuzen batez, nun esate dizute ez duzunez posible izango pentsio publiko bat, orduan eros ezazu zure etorkizuneko pentsioa. Gezurra da hori ere, eta diru publiko asko joaten da hortik. Baina ze esanik ez zorra ordaintzeari ematen zaion lehentasunari. Duela gutxi Nafarroako parlamentutik saiatu izan ginen Konstituzioko 50. artikuloa moldatzen, eskatu nahi genion Kongresuari artikulu hori aldatzeko, zergatik, zeren nahi genuen duinak izan zitezela Konstituzioan bertan blindatu ahal izatea, baina zer gertatzen da, justo artikulu hori beste hainbat eskubide sozialekin batera eraldatzeak suposatzen duela erreforma ez ohikoa beharko genituzke iaia ganbarak Madrilgoak disolbatu, erreferendum bat egin, ezinezkoa hori da, baina hori bai, Konstituzioa aldatu izan zutenean, 155. artikulua PSOE eta PP artean, orduan bai, posible izan zen esateko bankuei lehenik eta behin ordaindu behar zaiela eta gerokoak gero oinarrizko eskubideak. Orduan esan bezala, bada borondate politiko kontua, jakin behar da eta jendeak jakin behar du nola PSOE eta PP kontu ekonomikoetan berdin jokatzen duten, eta bereaz gauza bera direnez gero ez gaitzatela engainatu hitz politekin edo bestelako keinuekin.